eta begirada. Urten luzetan oiukatutako euskal presoak euskal berrira da. Ez, ez da barririk, mugia zentenik. Ez da euskal edirik, amadurik. Zendea babarik, gazela batean. Etengabe denbora gehiagi iragandela bidean harrian diak daudela tandik antzeko gara izgaudela. Ez, ez da barririk mugia zintenik. Ez da eskaladirik amadurik zendea barik gantzela batean utzituko duene. Kilometrora lasante hoy hoy puerto etaña bal carnero alcala hoy ala cantedo alborote garcela hoy hoy viste con garallada.